Bueno, Eusko Legebiltzarrean agerraldia eskatu dugu. Hau da, gurasusen eskariari erantzunez, talde politikoek gobernu autonomikoa kontrolatzeko duten agindua betetzearen, Eusko Biltzarreko, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek atzo ingurumen kontseilari den Iñaki Arriolaren eta gurasusen elkartearen agerraldiaren eskari bana erregistratu zuten. Gizarte erakundeak ingurumen baimenaren eta haren iraungitzearen gainean dauden irregulartasunei buruz jarritako salaketarekin loturik. Aia egiten aurreko astean emeon egun berri ingurumen zaren aurran egindakoa, aste honetan administrazioarekiko auzitarako epaitegiaren aurrean auzi edo errekurso bat jarri dugu abenduaren 16ko GHKaren asanbladaren erabakiaren aurka. Bestalde, ja egintza administratibo bezala, herritarren akzioa deitzen dana, gaur bertan igo dugu, eta eskatuko dugu GHKari, aitortu dezala, Gipuzkoaren interesaren aurkakoa izan dela, abenduaren 16an hartutako erabakia, eta berez, hola aitortuta igo dezala, auzia administrazioarekiko auzitarako epaitegira deuseztatua edo anulatua izan dadin. Eta ekintza mota hau, auzotarren ekintza hau, akzio bezinal, ezaugarri berezi badauka. Hilabete bateko epea ez badu egiten, legeak guri ematen digu interes publikoaren defensa. Bueno, bukatuz, GHKak berriz ere kontrol judiziala segistuko duela jakikun geralarik, herritarrok kontratu publikoei dagozkien erabakiak errekurritzeko legitimazioarik ez dugula argudiatuz, eta halaber gai horretan eskariak egiteko ere dei bat egiten diogu GHKo batzarrari, eragindako udal eta mankomunitateei eta ministerio fiskalari behar diren ekintzak abieraz ditzaten. Hortara guztiz legez kontrakoak diren jarduketak kontrol demokratikoatik kanpo gelditzea saihestearren, eta era berean denon diru kutxa defenda dezagun. Bistan dago, legezkotasunaren eta diru kutxa publikoaren defendatzaile bihurtu garela, lan hori berez naiz ez dagokigun. Baina garbi daukagu GHKak konzesiodunari helaraziko dion mezua hau dela. Egin nahi duzuna guk babestuko zaituguta. Beraz, hau guretzako oso arriskutsua da. Azken finean, egingo den errausketak, egingo duen kudeaketa guzti hori gure konfientzatik kanpo geldituko da, inolako kontrolik eta inolako jarraipenik ja lehen momentutik ez dutelako erakutsi, eta egiten dutena egiten dutela badirudi GHKak dena onartu eta ezkutatuko duelako. Horrek gu kezkatze gaitu eta asko.